Asmatu, koloreak. Frutak agertuko dira, da zuek esan behar, ze koloretakoak diren. Goazen ba! Ze koloretakoa da sagarra? Sagarra gorria da. Ze koloretakoa da udarea? Udarea berdea da. Ze koloretakoa dira mahatsak? Moreak, mahatsak, moreak dira. Ze koloretakoa da laranja? Laranja, laranja da. Masusta. Ze koloretakoa da masusta? Beltza. Masusta, beltza da. Ze koloretakoa da limoia? Horia, limoia horia da. Ze koloretakoa da mugurdia? Arrosa, mugurdia arrosa da. Ze koloretakoak dira ahabiak? Ahabiak urdinak dira. Ze koloretakoa da kiwia? Kiwia marroia da. Beno ba, hauek izan dira koloreak eta frutak. Gustatu al zaizue jolasa? Hurrengora arte. Agur!